Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Leku guztietan daude, teknologiek aurrera ginala ugaritu egin dira. Kasik esan genezake, ia gutako bakoitzak bat duela sakelekoan. Kameraz ari gara, argazki kameraz, bideokameraz, aspaldi da gizakia irudiaren ozeanoan nabigatzen duela, benetako eta amesturiko munduek bat egiten duten itsasoan. Baina zer da kamerek benetan islatzen dutena? Hau da, nor da objektiboaren bestaldean kokatzen dena? Galdera horri erantzuna bilatzeko xedez, Aizpea Datxa artista iruindarrak inpostura proiektua sortu du. Gai hau, hola batan agertu zitzaidan. Iruñako udalak arte plastikotarako diru laguntza bat eman zian, eta zapiekin kontu batin nahi nuen, eta argazki batzuk atera lagun bati zapi horiekin. Eta lagunak batean esan zian, ze aurpegi jarriko dut. Batean konturatu nintzen, beti argazkituak izango garenean edo grabatuak izango garenean aktuatzera jotzen dugula, ez? Ez garela gu, baizik, eta hasten garela kezkatzen ea nola ikusiko gaituen publikoak edo nola ikusiko gaituen aurrekoak. Eta orduan pentsatzen dugu, ze nahi dut besteak pentsatzean nitaz, edo nola nahi dut besteak nik uste, eta orduan hasten gara osatzen eta gauza raroak egiten. Aizpea Datxa artista nafarraren proiektua performance bat da. Lan hau Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Gazte Sariaren lehenengo edizioko irabazlea izan da. Artistak 6.000 euroko diru laguntza jaso du artelana garatzeko. Proiektuak inpostura du izena, eta posea aztertu eta desmontatu nahian, ez? Dabil edo nabil. Bueno, Eusko Ikaskuntzako sarirako aurkeztu dituenak badira 5 ekintza. Ekintzaren arabera 5 eta 8 dantzari arteko ekintzak izango dira. Dantzariei instrukzio batzuk emango dizkiet, arau batzuk, joku bat izango balitz bezala, eta horren arabera gertatuko dira gauzak. Lanketaren egitura aurreikusita duen arren, dantzarien eta zuzendariaren arteko bat-batekatasunak finkatuko digo norabidea artelanari. Orduan mundu guztiak izango ditu arau berdinak, bai nik eta bai haiek, gauza da nik kamera bat izango dela, eta ni joango naiz hor gertatzen diren gauzak ikusten, grabatzen, geldituko naiz agian dantzari baten aurrean eta grabatuko dut eta ea ze gertatzen denez, hor denbora tarte horretan. Eta gutxi gorara joku bat bezala, ez? Modu batean zein bestean, inpostura proiektuaren bitartez, Datxa artista gazteak roren arteko dantza bat egitea proposatzen du. Azkenean, modeloa, komatxo artean, gauza objetutik sujetora pasatzea, ez? Beti badirudi argazkilaria edo margolaria badela sujetua eta hor posatzen ari dena objektua dela eta ez duela ezer egiterik, baina nik uste dut sujetua eraldatu egiten dela objektuaren arabera, orduan kasu horretan objektua ere sujeto bihurtzen da. Eta harreman horretan dago kontua, ez? Eta niri hori interesatzen zait. Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Gazte Sariarekin jasotako diru laguntza proiektua 2019-2020 urteen artean garatzeko izanen da. Artelana performance bat da, baina ziurrenik bideo grabatu bat izanen da azken formatua. Artista gazteak aurreratu duenez, agertokia dagoeneko aukeratu badu. Iruñean izanen da, Txantrea auzoan publizitateko panel baten azpian. Azkenean denbora osoan gaude, bai zuzenkita bai zeharka publizitatea jasotzen, publizitateak esategu nolakoak izan behar dugun, ez? Zer den orain momentuan, edo nolakoak izan behar garen orain momentuan, publizitateko pertsonaien modukoak izan nahi dugu, eta hoien arabera ere posatzeu gu. Aizpea Datxa artista gazteak 21 urte ditu.
Une honetan, arte ederrak ikasten ari da Euskal Herriko Unibertsitatean. Oso denbora gutxian, hainbat fruitu lortu ditu artearen munduan. 2018an, esaterako, Nafarroako arte gazte topaketetan bigarren saria eskuratu zuen gorputzak lanarekin. Sariak jasotzea ez usteko atsegina izan da DH-arentzat. Enoan espero, ni karreran sartu nintzenean, azkenean ustut badela nola hartzen duzun karrera, ez? Azkenean nik uste dut zientziak alde batera guztean, bapatean nire hobia, nire karrera bihurtu eta hori niretzako opari bat izan zen, ez? Bapatean, benetan gustatzen zitzaidana, 24 orduetan egin ahal izatea. Orduan, hori, gogorra hasi nintzen, bai lanean eta bai gauzak ikusten, eta nik uste dut horrek ondoren bere fruituak izan dituela. Aurten jaio den Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa sari gaztearekin, gaur egungo gazteen ibilbide profesionalean bultzada bat eman nahi diete erakunde antolatzaileek. Izan ere, eurak izanen dira, etorkizuneko gizartearen norabidea finkatuko dutenak. Eusko Ikaskuntza, asmoz eta jakitez.